Euskara? Noski baietz, begira, euskara erabiltzen dut lanean barre egiteko, haserretzeko, adiskidetzeko, akordiotara iristeko. Lagunekin eta familiarekin komunikatzeko, ikertzeko eta ikasteko. Esna eta lo amets egiteko. Nire lagunekin jolasteko, pozteko, maitatzeko, eztabaidatzeko eta ongi pasatzeko. Aizu, lehengoan Jesus ibili zen eskolan zehar euskarazon kartel berde batekin eta ikasle zein eskolako langile argazkiak ateratzen. Zer da hori? Argazkia horiek guztiekin blogean bideo bat dago. Ikusi alduzu, Kontua da guraso elkartean astean honetan Bilagonan herrian euskararen erabilera sustatzeko martxan jarri dute programa dela eta martxa dugun guztiok dugu euskarara erabiltzeko konpromezua. Gora euskara on! Gainera, blogean ere irakur ditzazkegu gure Xabi Lasaren abentuarek Patagonian. Badakizue Xabi Lasa bertan dabil euskara zabaltzen. Txalo ero bat Xabiri! Presadete behar batzuk egiteko. Asteazter prestatu ditugu txiste eta irrintzi batzuk entzungo ditugu jarraian. Beraz, pixkanaka gora igotzen lehenengo mailatik hasi eta 6. maila arte. Deporte eskolarren daudenak apuntatuta, bihar ez dute partide eukiko, bale? Eguraldi txarra egiten du lako. Obeto! Lehenengo mailakoek saioa eta una txiste. Ez. Beste irilie. Lehenengo mailako B txiste kontatu behar dutenak. Hori da. Egun batean irakasleak esan zion umeari, nola imaginatzen duzu eskola fantastika, itxita.
lasaitasuna behar dula. Prest! Hasiko zera! Bueno, enauti pasako diogu mikrofono. Egun batean, zeban mutil bat, esan zion bere amai. Ama, bi notizi dauzkat. Lehenengoa, gaur eskolan 10 bat ateetela, ze pozik nago, eta bigarrena lehenengoa gezurra dela.